Euskaldunak historian zehar maiz sarritan izan gara erasotuak. 11. mendetik Nafarroako erakundeak behin eta berriz desestu dizkigute eta ez pentsa inorek barkamenik eskatu digunik harrezkeroztik. 1521. urtean, ekainean, noainen, 5.000 soldaduk bizitza galdu zuten Nafarroaren alde. Harrezkeroztik, ezinbesteko otoki, ezinbesteko ikur bihurtu da noain memoria historikoaren mapan. Horregatik bertan, urtero, memoria oroimen ekitaldia egiten dugu. Aurtengoa ekainaren 26an izango da. Hitzordua goizeko 9:30etan Getzen. Bertan bildu, bertan batu, eta gero Iruñeraino guztion artean halako makila eramango dugu. Herri elkarteak, erakundeak, nafartzaleak, asko izango gara, askatasunaren alde bizitza galdutako haiei ohore egin eta kendutako Nafarroa berreskuratzeko makilaren inguruan bilduko garenak. Beraz, hartzazu zuk ere makila, hartzazu zure txanda. Eta eguraldiagatik lasai, guk jarriko baitugu aproposa, guk jarriko dugu ederra, hori gure kontu, baina ea guztion artean lortzen dugun urteetako laino beltzoi ikusiatu eta berriz ere eguzkia ikustarazten.